Udaletzien indoguz momentu honetan firme batzen egon gara, Merkio Itxufesen eta den deurrietan, eta untxe indogu firmak batu dugu zena danak entrege dugu udaletzien. Eta izen direz, 3.000 eta 16 firme. Orduan, eskertu egin dugu Totorika Buenaneko langile guztizek, firma honetan parte hartu duzuen guztiz hori, guri babesa erakutsi duzuen edan hori. Hortik aparte, bai izan behar, gaur hartu dugula burupasez bitartez, ez da beuki eurek hartirik eskun emoteko, gure kartie despidokoa. Eta zelan, ongo maietzan 27 amaituko dan, gure ibilbidie zerien Totorika Buenaneko enpresan. Eta bai, gure dugune da esan, ez du latopetan forma honak, oinarteroan dabe moduen, zerrez dabe gure jakin, eta honen burufasen bitartez erakusten dabe eurek, zelako jarreri eukidaben langilekin 40 urteetik gora, eroan dabe zen langilekin burufasen bitartez botetie karta hau bere. Eta guk borrokan segiduko dugu, eta denda koino zabalik dagoz, izin dugu hori ulertu zelan danok kalera bagoaz eta denda bezarratu egiten badiet, momentu honetan zabalik eukitie, eta oino erosketak egiten egotie eurek, goiko almazenien kamioi esartzen direz generoagaz, eta hori jenti jakin dizen apurbet, haunke eurek gauze batzuk esan, beste erabatera atuekten da bela. Eta, bai gaur izpezinua etorko jakien seguramente ikusten zelan horre dendak zabali dago zen, huelgako eskubidiepe bulnero egiten dabez, eta guk segiduko borrokan segiduko dugule, eta gaur hemengo zera amaitu goine firmak entrega ondoren, zerbait ekuko dugu, asamblea bat, ikusteko aberre zelan eurrerantzian zelan jarraitu bihar dugun, edo zer egingo dugun, hilen 27 aiage arte, eta eskerrak emon danari, eta guk borrokan segiduko gule.